Erosteko diru gutxiago. Orduak eta orduak lanean fabrikan, dirurik ezartzeko bere patrinkan. Gure gizarteko emakumeak, beti ezberditu etxeko kumeak. Lan aukeratzeko izan berdinak, gure eskubideak ezberdinak. Emakumeen eskubide gehiago dituzte, aldiz gizonek gehiago dituzte. Diru gutxiago egia horiek, gizonek hipoteka ordainduko dute. Emakumeen askotan gutxiago, emakumea horrekin etxean dago. Neskak ikasezin du eskolarkoan, etxean gelditzen da beti lantaran. Libre bizitzeko eta aukeratzeko, askatasuna! Gure gizartean lortu behar duena, berdintasuna! Denen artean elkarrekin eraikiz, etorkizuna! Pertsonen artean libre bizitzeko, maitasuna! Matxoak zortzi bada, guazen denok borrokara. Atzo gaur eta bihar, denok morez jantzita. Ez amara berdinak, ez sufritu bulinak. Kirol berdinak egin, pospozik lagunekin. Neska mutila berdinak gara, bazen elkarrekin jolastera. Gizon zein emakumeak, nahi ditugu aukera berdinak. Neska mutilak elkarrekin, etxean talanean berdin. Lan berdinak egin da, diru berbera merezi da.